Zierbenako Luzero puntako kaimuturraren eraikuntza Enrique Sendagorta Petronorren orduko presidenteak eta Álvaro del Claus Bilboko portu autonomoaren garai hartako presidenteak Muñatoneseko gazteluan 1971ko martxoaren 10ean sinatu zuten akordioaren ondorioa izan zen. Erronka tekniko konplexu hori gauzatzeko lanak 1972ko ekainaren 18an abiatu ziren. Jose Manuel Sendagortak proposatutako ideiak energia sektorea bultzatu eta geroztik superportua izenaz ezagutu zena handitzea ahalbidetu zuen. Gaur egun portua suntsitu zuen 1976ko ekaitz gogorraren ondoren egindako birdimentsionamendu eta errefortzuari esker, Bilboko portuaren barruan kokatutako Euskal Polo energetikoaren euskarria izaten jarraitzen du. Dike erraldoi honen babespean egindako handitze lanek, Nerbioi ibaizabal itsasadarraren bi aldeetako jarduera industrialen berrantolaketa ekarri du.